Baztan Bertizarana Malerreka eta Portziritako udalek eskualde mailako merkataritza erakartzeko eta antolatzeko plana egiteko helburuz hitzarmena sinatu zuten 2020ko urrian. Plan hau idazteko laguntza teknikoa kontratatu dute eta diagnostiko egiteko lanetan hasiko dira ondoko astetan. Honetarako, Nafarroko Gobernuko finantziazioa ehuneko 80koa izanen dute. Halaxe jakinarazi dute irailaren 15 asteazkenean Donestebeko herriko etxean eskainitako prentsaurrekoan. Heldu gara aurkeztera hasten den proiektu bat, neurri batean edo, bide bat hartzen duena, baina lehendikan izan duena bide garrantzitsu bat, ez? Lortu doa 17, Baztan, Malerreka eta Bidasoa inguruko Mailarauen 17 udalerrik bat egitea amankomuneko reflexio batean, eta hori da, tokiko merkataritzaren, tokiko merkataritza txikizkako komertzio minorista deitzen honen gaineko eredu baten reflexio amankomun bat egitea. Udal garrantzitsuak, garango izutenak, Arantza, Baztan, Behintzalabaien, Bera, Bertizarana, Dona Maria, Doneste, Erasun, Etxalar, Ezkurra, Igantzi, Ituren, Lesaka, Oitz, Saldias, Urrotz eta Zubietak. Maila desberdinetako udalerriak, gure maila honetan txikiak edo handiak ez garrantzian baizik eta biztanle kopuruan, baina pentsatzen dute erreflexio hori bat egin behar dela. Horren baitan, leirik erran bezala sinatu zen hitzarmen bat, kontratatzeko MEAP edo PAUR delako instrumentu bat. Zer da, merkataritza egituratu eta antolatzeko plan bat. Hori berez legez dagoen obligazio bat da, udal bakoitzak bere udal plangintzan barneratu behar duna, baina eskualde mailan ez da inoiz egin. Nafarroan ez da sekula egin, eta esperientzia berritzaile bat da, uste dugulako eta hortan udalak ados daude, badela amankomuneko arazo edo problematika bat. Ni hemen ordezkatzen nahi naiz denok bat federazioa, gure kasuan tokiko Lesaka, Bera, Baztan, Malerreka, Donestebe, Leitza, Tafalla eta Larrotxako merkatari elkartzeak batzen dituen federazioa, eta joan ginen udaletera gure reflexioa bideratzerat eta gure problematika edo kezka nagusiak gehien bat azken urteotako merkataritzak izan duen hildoekin. Arazo handiak izan du dire, batez ere herrigunetatik kanpo eratu diren merkatal erabilera eta establezimendu eta implantazio horiekin, eta gure kezka da betire tokiko merkataritza hori indartu, babestu eta berritzen joan, profesionalitzen joan, eta guzti hortan udalekin eskutik joatea, ez? Reflexio amankomuneko hori egin ziren bileretan konpartitu egin zen, eta PAOK hori egitearen aukera, Nafarro Gobernuarekin aztertuta, ikusi zen eskualde mailan egiteko aukera bazagola, eta horrek duen garrantzia. Eta horren baitan, hitzarmenaz gain egin zen lizitazio bat, kontratazio lizitazio bat, ikastaldek izan zuen eskaintzarik honena eta gero aztertuko aurkeztuko dute, baina zituen orokorrean lau helburu nagusi. Batetikan izan merkataritza erabileraren ordenazio bat, hortarako irizpide batzuk ezartzea. Printzipio eratzaile batzuk, printzipio rektores direlakoak, lege foral dugun merkataritza foru legearen printzipioetan oinarrituz, eta horiek denak gero udalek beraien plangintza edo hirigintza planetan barneratzeko. Orduan, holako aterki bat sortzeko helburua. Horretaz gain, bazegoen helburua gero hori herrietara eraman eta leku hiriguneetan eta bar dauden hirigintza dotazioak, direla ibilbideak, direla espazio publikoak, guzti horiek hobetzeko eta erakargarriago egiteko bidean. Hirugarren elementu nagusia da, tokiko merkataritza txiki horren eredua babestu, baina batez ere impulsatzea, indartzea. Eta guzti hortan, eredu hortan, garrantzitsua ikusten da, erabilerak arautzeko momentuan, merkataritza gure bizitzaren parte den hori babestea eta indartzea. Azkenean, merkataritza txikiak, tokiko merkataritzak, gure eguneroko bizitzan eta garapen sozioekonomiko hontan eta izaeran bertan duen garrantzi hori azpimarratu, bultzatu eta babestea. Eta azkenik ere bai, azkeneko elementua izango zen, erakarpen proposamenak egitea. Ditugu herri desberdinak, Doneste bezalako kasuan merkataritza indartsu batekin, baina baditugu beste herri txiki batzuk ere sartzen direla ere montan. Orduan, guzti horientako
planteatu nahi da, bere eskalan bakoitzak, erakarpen proposamenak egitea. Orduan, ikertalderi eskatzen genion, 4 hildo nagusi horien baitan, hor udaletxeak egin duten enkargo hortan, eta Donezebeko da buru, eta hemen apoioan denok batekin lankidetza hortan ikusteko badagola sektorearen eta udolen arteko lankidetzan ikuste egitza garrantzitsua den elementu ere bai, eta Lepirez Ederrenaren laguntzarekin ere bai. Eta ikuste lako politika eta nagolako langintzan sartzen direla, kostatzen da, lana egitea hori, eta denbora behar du eta konfiantza, baina uste dugu atetzen aldela emaitza gizpolita, o dugu ikertalde bezalako talde potente bat, Nafarroan dauden 2 PAOKak eurek eginak dira, orduan jende profesionala, eta esperantza handia dugu eredu hau indartzea, definitzea, indartzea, eta zergatik ez, eskalabla izatzea eta bertze eremuetara, ez bakarrik merkataritza, maizik eta baiara guzti bezala, hastea reflexionatzen mankomunean ditugun arazo batzukin edo problematekin edo aintzinamentu.